Gipuzkoako Foru Aldundiak Donostiako Martutene auzoan arte garaikidea garatzeko duen arteleku zentroan urak eragindako kalteak konpontzen dihardute. Artelekuko lehen solairu aurrazpian gelditu zen azaroko lehen asteburuan izandako uholdeen ondorioz, eta ordutik buru belarri dabiltza bereziki kaltetutako artelanak, liburuak eta dokumentazioa salbatzeko lanetan. Kalte handiak eragin ditu urak solairu honetan. Altzari dagokienez jadena suntsitu du. Mailak, aulkiak, apalak eta bereziki aipatzekoak, ordenagailuak, ikusentzunezkoetarako bideratutako tresneria edota litografia tailerrak. Lehen solairu honetan zeuden artelekuko produzioko bulegoek, dantzaz taldearen bulegoek eta dokumentuek ere kalte handiak jasan dituzte, kasu batzuetan dena galtzeraino. Lehen solairu honetan dago baita ere artearen gaineko dokumentazio zentro garrantzitsua. Han ere, kalteak. Eraikinaren egoerari dagokionez, balorazio egiten dihardute, baina esan daiteke egiturak ez duela aipatzeko moduko kalterik jasan. Halere, lehen solairu hura berriz ere erabilgarri egon arte hilabeteak pasatuko direla aurreikusten dute. Bigarren solairuan eta hirugarrenean urak ez zuen inolako kalterik eragin, beraz bertan lanean diharduten artistak laizter euren jardunarekin jarraitzeko moduan izango dira. Dantzagunek ere ez du kalterik jasan, beraz aurrere lanean jarraitzeko moduan izango dira laizter. Kalte materialez gain, baina arte garaikidearen 25 urtetako historiaren isla diren hainbat dokumentu ere suntsitu ditu urak eta lokatzak. Hala ere, hasieran uste zena baino askoz gehiago berreskuratzea lortu dute. Kalte gehienak edo ikusteko modukoak lehenengo antzea ziren tresneria guztia. Ordenagailuak, kamarak, bideoproiektoreak, holako gauzak eta altzarikak, horiak bat-batean ikusitakoa. Eta hasi ginen horretan, lanian, baina segituan hartu ginen momentu berian, lehentasunak markatu beharko genitula. Nik olako katastrofen aurrean protokolorik ez dugu eta orduan asmatu behar da, eta ohartu ginen artelanak, urtetan zehar egindako litografiak eta serigrafiak urrazpian egon zirela. Iaia gehientsuenak. Eta orduan, hoiek zablatu nahi izan genitun. Tolosako artxibategian dagoen laborategiko arduraduna, Pedro Barbatxano, Madrilen dauka enpresak, baina hemen zegoela eta protokolo asmatu zuen eta edo eman zigun eta segituan planeruak, artelanak gordetzen ditugun armario berezioiek, apal eta egurrezkoak ziren ezin zabaldu eta puskatu genitun. Orduan, bi eren edo galdutzak jotzen genitun hasian, baina esan zigun hartu eta segituan ikus daiteken ez dutxatu eta harrigarriena urak ondatzen duena batzutan urak ere salbatu egiten duela. Garbitu eta lehortzen jarri eta badirudi 180 inguruko lan guzti horiek salbatuko ditugula. Lehendabiziko gauza hintzen, jarri genituen hemen mailak, goiene baitere, eta hor hasi ginen gauz guztiak jartzen mai gainetan, sekatzen joateko. Gero beste batzuetan behar genuen gehienez tailerrean, litografiaren tailerrean eta oidena, baitere egin behar genuen uretan sartu, litografia grabatuak uretan sartu. Garbitzeko, eta garbituta gero horiek gelditu dira osondo sekatzeko baitere mailaren gainean. Hori da, kriterio hori segitzea. Da, gehienez, garbitu eta gainak jarri sekatzen, ez gertatzeko eta untxua hiri gure indarra egiteko ez aurrea joateko. Bigarren eta hirugarren solairuak artelanen ospital improvisatu bihurtu ziren berehala. Behan kaltetutako artelanak bigarren eta hirugarren pisura igo zituzten bertan garbitu eta sikatzeko. Salbatutako guztia Irungo gordailura eramaten dihardute. Proportzio oso importantea salbatu dela. Oso importantea salbatu dela. Gehienez nik uste dut denboraldetikan zeituna hasi gerala lan egiten eta kriterioak eraman direnak nire iritzia da ondo eraman direla. Hor ikusten da gehienez, orain ikuste da, salbatuen hola daude zen, hor ikusten dugu gauzak ez direla gaizki joan bai. Bigarrena, hemen, dokumentazio zentro honetako edo gunean, tamalez hori,
behetik hasita 3 apal galtzen genitula ikusten zen, eta horiek, bereziki 2, hemen 3 iaia, baina, 2 osotasunean galdutza jotzen genitun, eta horiek danak bota behar izan genitun, baina irrogaren apalean zeuden batzuk, saiatu ginen lehortzen ipintzen, jakin bagenekien kuxe papera zuten liburua galdutza jo behar genitula, kuxe itxatxe egiten dela eta alperrik da. Eta, efectivamente, probatu dugu eta ez dago egiterik. Paper soila da zenbait kasutan, salbatzerik izango dugu, baina nik uste dut jarritako guztien 10% edo salbatuko dugula. Liburutegian ikusi dira ze liburuk behar ziren salbatu eta besteak ez. Horregatik ikusi dituzue irikita nola daude zen eta horrek esan nahi du irikitzen direla hor sartzeko haizea eta sekatzen joateko. Hortikan aparte orain egingo dugu segimentu hori, hasi den segimentu hori. Horrek esan nahi du batzuek sekatuko direla denbora gehiago behar dutela eta besteak gutxiago. Baina prozesua hasita dago eta hori bukatu. Salbatu behar direnak. Eta bestia zen artxiboa, urtetan sortutako dokumentazioa. Horren barruan sartzen dira, tailerrak eta mintegien ekoizpenean egiten zen guztia, horiek batzuk gorde, lehortzen ipini ditugu eta gorde nolabaiteko prozesu horien lekukatasuna uzteko. Gaineko guztiak bota behar izan ditugu alperrikako lanazalako. Gero egindako folietuak, memoriak, gero korrespondentzia edo gutundegia horiek danak salbatu ditugu, hor ikusten delako lan joera eta harremanak eta hori dena badirudi salbatu dugula. Bulego horiek tamalez txikituak izan ziren, baina hori kota dute hau baino bajuxeago eta hor metro bat eta 60 zentimetroko altura hartu zunurak, eta hor bai kalte ikaragarriak itzelak izan dira. Orduan hor dantzaz taldeak artxibo iaia osoa galdu da, bere tresneria ere bai, eta gero beste zenbait artisten ekipok ere uste dut galdu direla behian zeudelako. Nik azpimarratuko nuke hemen zenbait artisten jarrera. Egun batzuk, zango badago talde bat hor, 5-6 lagune osatutako buru belarri lanean jarraitzen duena, eta horiek adibidez DVD eta zintak, DVD eta material guzti horiek garbitzen, txukuntzen eta lehortzen ipintzen orduak eta orduak sartzen ari direla. Orduan hori azpimarratzeko dela, eta horrekin esan nahi dut tamalez goian genitun material batzuk, ikusentzunezko materiala jetxi genitula, ikusteko txoko bat prestatu eta erresago izango litzakelakoan hemen behian ikustea. Urak harrapatu du eta gauza asko galduko dugu. Dokumenton euskarri guztietan 140 pasilla galdu degula, hola bote pronto, bateko Eta orduan hor ere pena izan da, nahiz eta liburuak izan, liburuak dira, baina hemen urtetan oso bilduma bitxia lortu zen, eta nazioarteko ospea zuten artista batzuen katalogo edo lan guztiak bilduta zeuden. Esan nahi du, Voice, artista famatuen katalogo guztiak galdu ditugula. Tokatzen ziren bigarren apala egotea eta fuera. Galdu da, eta orduan liburu batzuk ziurazki agortua daude. Programazioa abendu bitartean edo urtarrila bitarte honetako programazioa kanpoan gauzatuko dela. Euskal Herriko Unibertsitateak mesede handia indigula eta bere barriola aularioan eta liburutegian orain bideojuegoari buruzko zikloa bertan antolatuko dela. Eta bai, alde hortatik eskun artean genitunak bai kanpoan gauzatuko dela. Geroari begira, zerbitzu batzuk tokiz aldatu behar dugula garbi dago. Zer esango denik, tresneria beko planta honetan ez egin dela jarri, hori. Euskalo gerta daitekena, ezin dugu asmatu, baina ez dula merezi beko planta honetan iraunkortasuna eskatzen dituzten ekintzak egitea.
Orduan, zenbait tailer pixkat edo egoiliar izan daitezken artista batzun erabilpena egin dezakete, baina nolako material urriekin egin behar dituzten gauzetako. Orduan erronka da, dokumentazio biltegi edo guneari beste toki bat bilatzea. Eta gero, areto nagusi bateko beharra ere izango dela, mintegiarekin aurrera jarraitzeko. Baina lantzen nahiaren hipotesis bat dela, nolabait, sarean lan egitea. Sarean modan dago, sarea ulertzen da sare digitala, baina hemen benetazko sarea behar izango dugu, ekintza batzuk, Arteleku eta Bakaleran izeneko programazioa beste zenbait tokitan gauzatzeko aleginak egin behar ditugulako.